Somatizazioei buruz, hainbat ohar, somatizatzia da, gorputzak nolabait kaleratzen du guk onartu nahi ez dugun zerbait edo onartzeko prest ez gauden zerbait. Hainbeste eutsi dugu barruen, azkenin energia atera egiten da. Bestera batea santa da, gaixotasuna zu sendatzera dator. Gaixotasuna azaltzen da, zu konturatzeko ze sinesmenekin izan jokatzen. Eta gaixotasuna naturak zu sendatzeko egiten duen alegina da. Hoik Carl Gustav Jungen hitzak dira. Euskarara itzulia, noski. Somatizazioei buruz, aipatzen dena da, ez esan nahi zenunin, bai esan zu. Jun nahi ez zenunin, jun nintza. In nahi ez zenunin, egin nintzu. Inkoherentzioi, zure inkoherentzioi azkenin gaitz bihurtu da. Behin ninta eze. Ni askotan itekun, bai. Berez, inor ezintzaitu behartu ezerta. Zuk onartzen zu, zuk zure burua behartzia, edo bestik ze esango dute, edo nola ez dut ingo hoi beste guziak indute, tabar, hoi dena kontu neukita, bai. Nor bere eskudo erabaki joi. Gertatzen dena da, zure inkoherentzioi azkenin energetikoki gorputzak katakarrak iten dula. Eta orduan, zure esku gelditzen da nola kudeatu, gertakizun hoi. Ez kanpoko gertakizun hoi, baizik eta zure barruan dakazun inkoherentzioi. Proposatzen dena da, zure burua ezautu somatizazioen historiala inta, zure historiala inta, eta somatizazio hiri esker zure ahulgunik eta indargunik ezautu. Somatizazioa ez du zertan beti txarra izan berrik hemen planteatzen da, gaitzak edo deitzen zaien horien somatizazioa. Somatizazioa izan diteke, beti ongi atetzen zaizu dena. Eta halako batin ez dakitzein nahizu, eta hauare ongi, eta ongi, eta ongi, eta gehientxuen noi, gustatuko litzaigu dena ongi atetzia. Dena ongi atetzen zaion nahi egunero, ez dut uste gustatuko zaionik. Beste somatizazio mota bat izan diteke. Aukera ezberdinat daute, eta bideoak gehiegi ez luzatzeko, hemen aipamentxoa egin dut, beste batin aipatuko gehiago. Proposamena da zure buruakin leiala izatia. Eta zure buruakin leiala izatia zurekiko kanpoko edozein arau askoz garrantzitsuagoa da. Kanpoko arauak oso modako kontu izaten dira. Alegia urte batzutan ala dira eta gero aldatu egiten dira. Eta zurekiko leiala izatia hoi sakratua da. Hoi ezpazu hola egiten, ez da ongi biliko. Hoi gai, makillatu duta nahi zuen guzia egin, eta itxura egin nahi zuen guzia lasai. Bestik engainatuko jozu, zue burua ez. Zue burua konkistatzen bazu, mundua konkistatu dukiko zu.